Euskal Herrian. Sari hau, guk eskaintzen dugu gurekin mendira etorri den 50 urte hauetan etorri dien lagun guztiei. Onaino bereien gatik heldu gea eta bideoi euskaraz egin dugu eta gaurko saria horren aitortza da. Zerbitzua euskaraz emateko izan ditugu oztopo txikiak, baina guk aldapetan ibiltzea ohituta gaudenez, gogoko biden ez dugu aldaparik topatu. Plazer bat da eta horre bat, 13 urtez eramandako lanaren saristatze gisa ikusten dugu. Sinaugi lanetan gabiltza Ipar Euskal Herrian ofiziala ez den eremu batean euskarari dagokion tokia emaiteko arlo sozioekonomikoan. Beraz, lankide lantaldeari edo laguntzen ditugun profesionalei begira sari hori kolektiboa da. Alde batetik .eus identitatea da, ez? Neurri batean ematen ditugu baliabideak edo erraztasunak eta laguntzak webguneak euskaraz egon daitezen. .eusentzat aitortza honek suposatzen du balioan jartzea egiten dugu lanak, ez? Eta gaina esango nuke badatorrela .eus proiektu bezala egonkortu edo sendotuta dagoen momentu batean, ez?